Aurten ez dugu gure malenkonien kartografia errepasatzea beste aukerarik izan. Nola igo ginen iaz, adrenalinaren tontorrera. Edo nola berotuzte egun auskoa ordekan jauzika. Nola galdu ginen euforiaren eta nekearen arteko muga lauso horretan. Bestelako mugetan mugitu behar izan dugu aurten. Dantza egin bihotzetik eta burutik. Aurten mapa berriak sortu behar izan dizkiogu utxune honi. Eta ahazten saiatu urteko 5 egun horietako hiztegiaren esanahi guztiak. Geureko senditu gara zenbait momentutan. Badirelako gure erraietako nostalgia hau baino karga handiagoa duten motxilak. Baina horregatik besarkatu dugu behar badan, inoiz ez bezala, auster eguna. Aske egin gaitu delako, ez zinauterietan, kalera ateratzearen ariketa emozionalegitik. Ikusarazi digulako, uste baino elkartasun eta empatia handiagoz jazen garela batzuetan. Eta gertuago jarri gaitu delako, hurrengo urtean zapalduko ditugun abaneretatik. Eta dantzatuko ditugun plaza guztietatik.